Hogeita hamabostera iritsikote dira. Hogeita hamabi dituzte. Hogeita hamairu plaza. Plaza bakoitzak kosta egiten da orain, Leizten sartuko dira azken minutuan. Minutu bat gelitzen zaizue, azken segunduak, 60 segundu besterik ez. Hogeita hamaseira iritsiko dire. Hogeita hamar segundo. Epaia txistua sartu dagoan, hogeita hamaseigarren plazaren bila. Lan ederra egiten ari dira. Haupa! Haupa! Hamar segundu besterik ez. Kolpeak izango dire, epaia txistua joate. Txalo bero bat zortzirei, txalo bero bat. Imanean, eskatzen ari dira orain, eta berean momentuz eskatu ala ematen du. Berrogeita, bi plaza, minutua faltara, azken segundutan. Hoita zaldi gainen ibiltzen dena, ez? Musika. Esia. Hogeita hamar segundu falta. Azken segundutan dira. Berrogeita bost plaza. Seigarren egin baldute. Azken segundutan, epailean lojoari begira. Berrogeita sei bai. Gutxi gelditzen da. 5 segunduren txeta, epaile txistu motzen duen arte. Ez da zazpigarrenik, berrogeita sei. Ari dira, zaila menderatzen. Kotuen hartu, azkartasuna izango dela, eta txukuntasunari begiratzeko baitu gubila ondere. Nesa guztietatik naroa izango da gehien aritua, baina besteak ere entrenatu dira eta erakutsi nahiko dute. Errele bagoan diete, Joamari Berdez eta Luis Zuri zari direnak orain lehen maila horria baitu nahian. Gogoratu, 4 minutu 12 segundu, 80 zentesio. Ze zaila da. Bukatu eta. Apa Naroa. Joder, Naroa. Hoi adibidea. Azken lanetan dira. Hola. Joder. Eta Luise geldu dio. Azken mailari. Aiara. Orain gutxi arte segan aritu gabe zauden neska horiek, Ez daukaten meritu txarra. Gaur hona atera eta hori egitea. Hau pasue! Gainaki! Azken lanari heltzeko nahiara. Venga,